Es que eres conocido por Dios, andarás en la vida. Verán a Sheikh Satu, que está en escena en el futuro. Gogi zerkasko lagunik, zabala da horrik, ibuz ondo edarrik, dizkaita urtu horrik. Ez diatzo bakarrik, zehandaz prese batekin, guatiko degaz lagunik. Txigurduen oste batekin, ez urko, mazun. Ildirila guntzu eta taberka, zaldi batek horren batzea duan. Ara baino, zuak erdek izan. Ta, zuria dira guan gudai gara, zer zeurin duna, etzen zan duan. Andran dena guztoe, nantzuz. Biak katxean aztea zuen zuen. Gamboan semeak urdelegean katu, euren ikuria dabe.